Kaixo, ongi etorriak saio honetara, gaurkoan Ondon Estebeko ferietara etorri gara. Ikusten duzuenez, dena prest dago ja, así que emango dugu hemen goiza eta ikusiko dugu zer dagoen eta jendeak zer kontatzen duen. Azaldu guzu pixkat zer daukazun zure postuan. Gure puesto, olio oso ona, Lleidakoa, eta gero sardina Galiziakoa, oso ona, eta legukoak, Lekaleak, Abilakoa, oso txikia produkzioa, eta probatu, oso ona dira. Gero hemen arroza ere, Arroza Delta del Ebrokoa, integrala, eta bomba, naturala, ez da kontserbante. Eta veganoa ere ikusten dugu, ez? Vegano integrala, eta ardoa, zagardoa, kafea... jarraitu dugu, bai. Eta hau zer da? Hau, salsa picante, txiplote eta jalapeño. Ikusten dugu hortik, bai, eta gero, bigarren eskuko platerak eta oso desberdina gauzak. Mila esker, zer mauz joaten den goiza? Asko saltzen duzuen? Barkatu, ez ditu lertu. Hori, si vendeiz mucho. Ikusiko dugu. Bai, ikusiko dugu. Mila esker. Zuri. Agur. Kontatu iguzu pixkat zer daukazun posto honetan. Alderri honetan dakagu oialezko nezeserrak, arropa ere bai, hilerako zintak, gomak ere bai, eta gero aurrantzako baberoak eta laktantziarako toaiak. Eta hau adibidez zer da? Hoie dia jaberoak txintxilika eramateko, giltzak txintxilika, eta bestea dia jabero normala, txikiak. Eta polit-politak, Bai. Eta gero alderdi honetan ditugu belarritakoak, fimoarekin egindako belarritakoak. Zuk eginak? Bai. Primera, mila esker, asko saltzen duzuen gaur. Bai, suerta dagoen. Eskerrik asko.
Euskal kantuen tamaina oso ona dugu baina mexikarra izan leike hemengo musika haina. Lakorekin joatea kontzertutxo bat jotzera seguruago litzake hau amets bat izatea. Segi, segi! Bueno, azaldu guzu zer daukazun hemen erleak ikusten ditugu, azaldu guzu pixka bat. Pues gaur etorri gara bi estimotakin, hauei dire pixko bat biek udan egiten direnak. Hau da, hemen Zunbila eta Berako erlategian bilutakoa da udako eztia. Eta da, sasia, gaztaina eta añarran loretatikan egina. Eta hau da, han puiun dagoen erlategiko eztia, eta hau da artearena. Eta loretik izan beharrin da pues, eskurratikan egindako eztia. Orduan dire, kolore antzekoa dute, baina zaporea desberdina eta bihauren propitateak ere desberdinak dire. Eta gero badugu, propoleoa, polena, lore hautsa, eta gero argizaria. Beraiek egindako argizariakin, pues, guk eztia biltzerakun, kentzen dugun argizari horrekin, pues, urtu eta egiten dugu kandelak. Eta noizik zaudete honetan? Zaude, ezagik bakarrik zaude? Bai, nire, bueno, bikoteak eta bikotean gurasoak izugarri laguntzen digute, baino bai, berez ofizialki, bai. Eta noiztikan 2018-tikan. Etxo batzuk, orduan. Bai gara, poliki ikasten. Eta zer moduz harrera eta... Zer moduz zer? Harrera. Harrera? Harrera. Bueno, da, produktu bat ez dena izugarri konsumitzen ari da, egia da, gero eta jende gehiago ari dela hartzen ohitura, pues, azukre botatzen dion gauzari, botatxe eztia, ez? Pues, kafian edo esnian edo... Baina oraindik jende gehienak relazionatzen du eztia gehiago gaixo zaudelikan, infusioakin edo esnia, tardun ez da sobera saltzen, baina, bueno, ari gara poliki ohitura hartzen, eta azkenin ez da bakarrik endultzatzeko propietate pila bat ditu, segun zelorretatikan balio du anemiarako, edo antioxidatzaile bezala, edo batzu propietate pila bat, orduan, poliki ari da jendia ikasten eta ohituratzen. Eta zu nola moldatzen zara erleekin? Pues, hasiera batin, bueno, egia errateko hasieran beldurra izugarrenien, baina, ni horretzen ez lehenbizko aldia buzu aparatu nulikan, ez nintzen gai izan bi paso emateko, beldurra handia ematen du, impresia ematen du, sartzen zara horta soinuak, ez? Baina gero poliki hasten zara ohitzen, eta gero hasten zara beraiek ere zuregana ohitzen hasten da, eta ja suabego ibiltzen dire, eta gero alusinatzen. Osea, da, eskeran mundu bat hain aldiro ikasten du zerbait berria. Izugarria da, ikusten egoten zagoela begira hemen adibidez, eta ikusten zu bakoitzak bere lana dula, batzuk zaintzen dituzte arroltziak, bertziak egiten dute erlauntza garbi mantendu, bertziak egiten dute daude zaindari kanpon, osea, aldiro zerbait berria ikasten. Eta gainera naturan egiten duzu lan, da egon beharren ofizina baten barren etzat hori da supresiorik. Eta begirale moduan orduak ere emango dituzu, ez? Baita, bai, inbarduzu bisita joan barduzu ikustera berria zerbait ere behar duten, ja behar duten tokia, edo paratu, edo kendu, edo, bai, begirale, lan handina igual hori da. Bueno, mundu zabal bat hau. Eta, bueno, nola aurre ikusten duzu goiza? Ez dakit, nola emana zen nola pixkote guldi erdi argela, bada jendia igual kostatzen ari zaio, ez dakit, ematen du igual orain hasi dela pixkote jendia mugitzen, oain arte, motxel, ez dakit? A ber? Bueno, ikusiko dugu eta, bueno, mila esker. Ederki, eskerrik asko zueri. Oraingoaz bukatzera, saio guztien antzera, abioi bat hartu eta goaz Mexiko aldera.
goxo. Sarritan lotu izan zaitet zarela hemengoa, urtaroro desiratzen duen ez zure ondoa, behartean zuganako maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Bueno, Estebe, zer moduz goiza, zer moduz doa? Ongi, goiz epela dugu, hasia jende pixka mugitzen eta momentuz gustora. Eta zer moduz jendea gerturatzen da postura? Bai, orain gero eta gehiago, eta bueno, korrika atzo aurkeztu zen, eta ja pixkat primizian edo badugu hemen Donesteben korrikako arropa salgai, orduan ari da hurbiltzen jendea, bai, mantxo, ongi, ari gara saltzen pixkat. Eta erakutsiko diguzu zer daukazuen hemen? Bai, bueno, pixkat badira kamisetak, jertxeak, gero bertzelako gauzak, lepokoak, bixerak, galtzerdiak ere atraiatu aurten, giltzatakoa, bueno, pixkatola arropakin lotutako hainbat material dugu, eta gero korrikako petoak ere ja salgai daude, badugu bat zintzilik, eta hoxe, arropa pixkat. Eta nola aurre ikusten duzue goiza? Ongi, ez dakit, lehenbiziko aldia da hemen gaudena, orduan eguerdi gu gaur goiziz bakarrik egonen gara saltzen, orduan eguerdi arte egonen gara, eta hori, ikusiko dugu zenba saltzen den, baina itxura hona du, eguraldi hona da, jende gero eta gehi, orduan uste dut ongi atreko dela. Eta zuek goizez egongo zarete, baina gero ez dakit lekuko hartuko dizuen norbaitek? Ez, gu goizez gaur eta gero ja atxaldea libre, etxera ganen gara, bai, gaur goizez bakarrik. Primeran, bueno, a ber zer moduz doan goiza. Vale, mi esker. Zuei, agur. El velo. Bueno, zer moduz doa postua, salmenta? Ongi, badago jende desiente goiz-goizetik, eta a ber, animatzen duen jendia, eguraldik akonpaitzen du, así que, a ber. Eta nondik zatozte, zer saltzen duzue? Morinez hemen, Donestebekoa, eta, bueno, saltzen dugu, pues, roskillak, kokoak, galletak, bizkotxoa, dena etxekoa da. Eta urtero jartzen duzu hemen postua? Bai, urtero jartzen duen eramak postua, bueno, aurten dago lesio batekin, eta, bueno, pues, ni laguntzen. Zu hemen, ez? Animatu zara. Bai. Eta nola aurre ikusten duzu goiza? Pues ongi, ze jende desente dago goiz-goizetik. Ni zortzitako jarri baina genuen postua jarria, eta ja bazegoen jendia, así que ongi, a ber, animatuak. Bale, primeran, a ber zer moduz. Mila esker. Eskerrik asko. Bueno, zer saltzen duzu hemen? Kontatu iguzue pixka bat. Bueno, saltzen dugu boletuk, pintxu, txaketak, bolsuk, eta soiek gauziek. Eta zertarako da diru hau? Bueno, pues, gaude laugarren DBH eta bukatzen dilken kurso jaten gara esto, bidai bat, hola, gradinkukin, eta jaten gara ongi pasatzera eta jarra dugu diru bat. Eta nora zoazte badakizue? Salobera, bai. Eta noiz? 1924. Bueno, iraiaren 1924. Eta zer moduz doa salmenta, gaurko goiza, nola aurre ikusten duzue? Bueno, pues ikusten dugu, hori inbertsio bastante ona, ze bagera sartzen gauza asko eta ez dugu bastante inbertzez, que normalin kardugu bakotxitxetik eta horreztu bastante dira asko. Primeran, bueno, a ber zer moduz, mila esker, bikote. Zuri, bai. Eskerrik asko. Agur! Barrutik masaietara eratu
Bueno, postu hau, Irungo bi emakumeek ekarri dute, eta ikusten duzuen bezala, euskal jantziak ditugu, adin guztietarako, pero ere kaikuak, txalak, Neska hauen bihotzean, eguzkia itxasoan itzaltzen den bakoitzean. Bueno, da talo postu bat, pues hori iten jugu taluk eskuz, eta saltzen jugu, eta hori. eta nondik zatozte? Gu heldu gara, bueno, egiten dugu saldiskotaregi bezala, mino badagara pues, errekako leku guzitakoa. Eta urtero zatozte? Bai. Eta zer moduz? Aitzongi, men ongi tratatzen digute eta pues, gustora tortzen gara. Primeran, eta talo bat eskatzeko non jarri behar gara? Guain ez dago hilara askorik, jartzen bate hor eta emango dizuete. Primeran, eta gero prozesuan, azaldu ezakezu pixka bat? Bai, pues, da harto irina, botatzen dugu gatza pixkot, eta gero botatzen dugu ur berua, egiten da masa, eta gero zabaltzen dugu irin pixko batekin. Primeran, bueno, animo eta ea zer moduz goiza. Bai, eskerrik asko. Zuei, agur. Zer moduz doa goiza? Bueno, guain jende suabe dabil. Eta zer daukazu hemen postu honetan? Gazta, arbizukoa, ostineneko gazta. Eta etortzen zara hemen urtero, arbizutik? Urtero etortzen ez, ja bat jute 10 urte hola etortzen ezela. Eta zer moduz portatzen dira hemen Donesteben? Bai, jendea ebiltzen da, bueno, aurten ganado gezaoten nivel jende gutxiago etorko da, bestaldea jende gerosten du. Eta gazta lehiaketa badago gaur? Ez dakit, ez du... Ez dakizu. Eta, bueno, nola aurre ikusten duzu goiza, zer espero duzu? Bueno, egualdi hona dago eta jentea jo animetuko da. Ja, etxera joatekoen, pues, erosiko du. Primeran, bueno, mi esker eta animo. Ez horrengatik, gero arte.
Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo, urtero bezala hemen gaude, leku aldatu digute, baina hemen gaude. Eta nondik zatozte? Gu Donostitikan, baina bastan alde hau ere ematen dugu, komertzialagea aspalditatik, eta beti etortzegea, honea, Elizondora, Lesakara. Eta zer ekarri duzue? Ekarri dugu sistema bat, garbitasuna egiteko sistema bat. Aspiratu eta fregatu egiten duna, konfigurablea da, aspiratu eta fregatu egiten du, hanka automatikoa dauka, eta gero koltsoiak eta garbitzen ditu, eta alergikoentzako ere oso ona da. Ze akaroak eta danak kentzen ditu. Eta nola aurre ikusten duzu goiza? Nahiko, eguraldi ona dago, eta pensatzen dut jendea animatzen nahi dela, eta ondo, nahiko ondo. Gustora. Primeran, mila esker. Zuei, mila esker, etorren urte arte. Erakutsi guzu pixka bat zer daukazun hemen? Gauza guztia eta oso gantxilua zen ja, da diraz boltzak, hone, por ejemplo, txapakin da ozen ja, latako horre, da gero diru zurruape bai, diru zorroak, bai. Eta gerrikoak ere? Gerrikoape bai, da os txapakinen ja, eta boltzak, dana da gantxilua zen ja, neure jobizia da, eta hamen hau. Eta urtero zatoz? Ez, gaur da lehenko bidea, etorten hazen. Ze, hombre, urrun bizina, eta, baina gustora. Eta zer moduz hemen Doneste ben? Ondo, atzo etorri nintzen, lehenko bidea, ikusten pizkatxu bat nun tokak, nun tokatu zaizun, Eta, gaur goizetik, hamen hau. Primeran, eta zer moduz aurre ikusten duzu goiza? Politxo, jente pilo bat hau, bai, da, egueldi jabe ona, ze, aixe asko onda gabaz, Primeran, haber sortea duzun, eta mila esker. Zueri. Agur. Kaixo Leire, zer moduz doa goiza? Momentuz ongi lasai, hemen kanpoan nahiko lasaia, baina gero barrenean badagoela eguneroko jendea etortzen dena gozaltzera, bizio pixko hartzera, orduan nahiko ongi, momentuz. Hemen Donestebekoak zarete? Bai, hemengoak, bai. Eta urtero zer moduz feriak, aurten pixka bat arraroak, ez? Haziendari gabe? Hori da, pixka bat arraroak haziendaz dagoelako, baina aleren mugitzen da berdin. Eta erakutsi guzu pixka bat zer jarri duzuen? Dugu nahiko tentadore dena orain, kurasanak rellenos, eta palmerak ere bai Nutella, pistatxo eta Dubai dela oraingo buma. Bai, pistatxoa dago modan, ez? Hori da, badago bai pistatxo eta hau edenak dela Dubai. Eta gero ja eguneroko boieria, argentinos, trentza naranjarekin, kalabazita hau direla Halloweeneko galletitak, baina orain saltzen dire berdin. Eta nola aurre ikusten duzu goiza? Nik uste nahiko mugitua. Orain ja guerdi aldera mugitzen da gehiago, orduan ja nabaritzen da jende gehiago eta mugimendu gehiago. Primeran, animo eta mila esker. Eskerrik asko, arte. Neskak, zer moduz feriak? Ongi. Zer egingo duzue gaur? Postu kusi eta lagunakin egon. Eta aurten haziendari gabe pixka bat arraroak, ez? Bai. Eta zein da plana, ezakit asteburuko plana den, zer dago hemendik, kontatu iguzue? Deus bakarrik postu kusi eta ongi pasatu. Eta gero festa badago edo ez? Arratxin. Barduan disfrutatuko duzu, ez? Bai. Oso ondo pasa eta mila esker. Eskerrik asko. Agur. Eman
Bueno, zerezko postu bat da? Sortu genuen elkarte bat Ameriketara emigratu zuten hartzaian inguruko historiak biltzeko eta datuak. Eta baditugu 2 museo, eta orduan museo horiek irekiak mantentzeko, saltzen ditugu merchandising-a, zabalik mantentzeko. Bale, eta zer daukazu pixka sudaderak? Bai, kapiluak, biserak, denetatik pixka eta gero liburuak, bertan azaltzen direla, hartzaien historioak, argazkiak, dokumentazioa. Azkenin, hemendik joan ziren lehenengoan listauak badaude, baina gero ja ez ziren gehiago bildu, eta orduan iruditzen zaigu garrantzitsua hori dena isladatzea eta historian parte denez, liburutan edukitzea. Bueno, ze polita, ez? Nerea eta atxi bertan egon zen, eta amatxi ere juntzan berekin, eta orduan, horregatikan, ukitzen digur biletik historia honek. Primeran, eta zer moz saltzen dira hemen ferietan? Ongi, bada jendea hemendik asko joan ziren ez hartzai bezala, nahiko ondo sartzen da familien ingurun eta hori dena, eta ondo. Eta jendeak galdetzen du, zertarako den dirua. Baina, ja aurrekurtean ere jarri genuen, orduan, jendeak badaki pixkat zerren inguruan den, eta hori. Eta nola aurre ikusten duzue goizaz, aurten pixkat bereziak dira feria hauek, ez? Ja, bai. Bueno, ikusiko da. Momentuz daize gehiegi, baina, bestela ondo. Bere zaizuen gauzak joaten. Bueno, sorte honetan mila esker. Zueri eskerrik asko. Agur! Salam alaikum. Bueno. Bueno, zer moduz gaurko goiza? Aski ongi, jendia ibilki da isa, goizin pixkot kilikolo, baina bai nahi da mugitzen jendia. Eta, feria bereziak aurtengoak, ez? Bai, zindari gabe eta Donesteben ez da sumatu ez dare jende gutxiko ibili denik, baina ongi gaurko eguna. Eta zer daukazu salgai postu honetan? Pues gu heldu gara txalarko kindegitik, itentugu ogi ekologikoak, masa madrekin eta hola, eta feritako ere bai itentugu tipo guzitako goxuak, madalenak, bizkotxuk, dentik pixko bat. Eta etortzen zareten lehenengo aldia da? Ez, hau da ja 3. urtia, eta hemen ingurutik ere bai saltzen dugu, ogila erauten dugu ere bai bedar dendatara eta hola, eta baditugu hemen bezeruak. Eta zer moduz aurre ikusten duzu goiza? Agitzongi egilarran, genitun espektatiba honak eta betetzen ari dire. Bale, mila esker eta animo goizarekin. Eskerrik asko. Agur! Bueno, zer moduz doa goiza? Zer moduz hemen Donesteben?
Es que mira, este micro... O sea, cosa más chapucera. Vale, ya. Bueno, zer moduz hemen donezten, zer moduz goiza? Super ongi. Da gure lehenengoa aldiz eta super pozik gaude, bai. Eta jende asko gainera, ez, kaletan? Bai. Super ongi, ez dakit normalean ez dut egiten merkadillo horrela eta nire lehenengoa aldiz super pozik. Bueno, ze ongi. Eta zer saltzen duzu hemendik? Belarritakoak ikusten ditugu, ez? Bai, egiten ditut belarritakoak eta, justo orain aldatu nahi dut eta ez dakit nola esaten da. Eskumuturrak. Eskumuturrak eta koiares ere, bai. Eta hori, hau da nire lana. Ze polita, ber zer moduz doan goiza eta asko saltzen duzun. Mil esker. Mil esker zuri. Bueno, kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi. Zer moduz doa goiza? Ongi. Bastante jende gerturatzen ari da, gustora. Eta zer daukazu hemen salgai? Badugu egurrez eginiko, bataia eta gero sukaldeko tresnak, esango nukeena. Eta gero baditugu ere ukenduak, alkolak, friegetako eta hola. Eta, nik deitzen diot botikin txikia, etxerako botikina. Eta nondik zatozte zuek? Bagatoz Garralda herritik, Pirineotatik, Nafarrotik. Eta urtero etortzen zarete? Ez, lehenengo urtea. Aurten etorri izan gara beti ikustera eta, buelta baten batera hemendik eta aurten animatu gara goizetik etortzea postuarekin. Primera, ber zer moduz doa goiza? Mila esker. Bai, berdin zuei, mila esker. Bueno, kaixo, zer moduz? Pues hemen, gu Zalangaza Nafarroa gara, gu ONG bat napartarra da, eta zer egiten dugu gaur hemen? Pues dirua biltzeko, gaza zuzena bidaltzeko. Badakizue, kamioiak ezin dute sartu fronteran, baina gu lan egiten dugu 5 ONG gazatigar, Gaza barruan dagoen, orduan euro bakoitza hemen biltzen gara, dugu, zuzena bidaltzen dugu. Orduan, diru horrekin, hangoak erosten aldute batez ere ura eta janaria pixka bat, badakizue ez dago janaria handirik. Orduan, hori, aprobetxatzen dugu... Eta zer saltzen duzu hemen? Begira, hemen saltzen dugu dulce horiek arabiatarrak emakume egindakoak dira. Bale. Eta da, gaza estiloa eginak. Gero gazako zapiak ere? Eta gero zapia, bufandak, denetatik. Eta hau da, hori, laguntza ematea. Bueno, oso ekipen garrantzitsua eta polita ere, ez? Badakizue dena behar da, akzio politikoa eta ayuda humanitaria baita. Bestela jendea... Biak batu. Biak batu, hori. Horren bakoitza bere bidean, baina denok bide bakarra, bale? Bai, norabide bakarra, baina bide... Hori, norabide bakarra. Eta mila esker, Zuri, eta, ez moduz doa goiza, jendea gerturatu da ona? Bueno, pizkanaka biltzen ari dira, animatu behar dugu, jende hemen etortzea eta oso diru gutxi, baina denon artean da gauza importantea, bale? Bueno, gomidatzen dugu hemendik ere jendea, bera animatzen den. Hori, ea animatzen dute, bale? Bale, mila esker, eta animo goizarekin. Bale, mila esker. Bueno, zer moduz goiza? Pues primeran, giro polita dago, eta pixkanaka, jendia etorri da, eta primeran. Eta nondik zatozte zuek? Gu Irundikan lehenengo aldia da, eta super konten gaudez. Eta zer saltzen duzu hemen? Bai, egin dugu oialekin, loreakin eta horrela, egin dugu nezeserra eta liburuako eta ordenagailontzako fundak egiten ditugu. Baita karterak eta
giltzak eramateko baita, eta denetariko pixka bat. Koleteroak ere, ez? Koleteroak ere, bai, gazteenak baita gustatzen zaie, pues gurasoekin etorri, eta bueno, beraientzako baita pentsatuta badago pixkat. Primeran, eta zer modu zaurri ikusten duzu goiza? Pues lehenengo momentuan pensatzen genuen eguraldiagatikan gaizki egingo zela, baina jendia animatu inda, eta bueno, espero dugu arratzaldin eta pixkat gehiago etortzea eta animatzea, eta giro honengatikan pues, ondo pasatzea denak. Primeran, haizeak errespetatzen duen? Bi pare susto izan ditugu, baina bueno, ondo, denak laguntzen gainean gauzak guztiak jartzen, hasi que fara batxut botatzen txikuta. Primeran, mila esker eta ondo izan. Zuei baita. Bueno, naino gaurko saioa, gaurkoz bukatu dugu. Goiz osoa egon gara hemendik postuetan, asko disfrutatu dugu, pena bat aziendarik ez egotea, baina bueno, hala ere asko disfrutatu dugu jendearekin eta postoak bisitatzen. Agur!